Nahiaren birak Bilbo izan du gaur geltoki. Gure herriaren etorkizuna orain irudikatzen duen aurra da Nahia, eta maite dugun Bizkaia eraikitzeko, herritarren ametsak, ilusioak eta nahiak bildu ditu. Herri antolakuntza indartsua duen herria da gure Nahia. Ekologian oinarritutako herria izatea da gure Nahia. Euskal Herria diskriminaziorik gabeko herria izatea da gure Nahia. Lanerako aukerak eta jubilazio duina izatea da gure Nahia. Eta erresidentzia eta zaharretxe doakoak eta publikoak izango dituen herria da gure Nahia.